eta kaleratzea burutzen hasi borroka oraindik bukatu ez dela badakigu. Nahiz eskualde honen lanpostuen defentsan oraindik gurean jarraitzea dagokigu. Gaur hona sartu gara, udaletxea. Gaua pasatzeko intentzioarekin. Udaletxea herritarrena da. Den tokiko instituzio lokalaren espazioa erabili nahi dugu gure eskakizunen gogorailu gisa. Lehenik eta behin, argi azaldu nahi dugu ez dugula maderasei kaleratzerik onartzen. Ezta produkzioaren inolako kanporatzerik ere. Bigarrenik, salatu nahi dugu Eusko Jaurlaritza eta Diputazioaren jarrera pasiboa eta herritarren eta eskualde honen defentsan aurpegirik eman ez izana. Langileen behar eta aldarrikapenei entzungo egin eta akea salatzera etorri dira berriro ere. Atzo, Ramiro izan aldarrikapen hutsaren bozeramailea, non eta gure herrian bertan. Non eta duela astebete maderaseko langileek okupatu genituen bulegoetan. Soluzio bide bat topatzetik urrun ez duzue ezer egin. Gaurko ekintza simbolikoaren bidez, gure ahotsari eta eskakizunei entzungo egin nahi dietenengana iristea espero dugu. Ekintza simboliko horiek gure esku ditugun espazio guztietan planteatzera behartuta gaude. Kaleak, lantokiak, institutuak edo erakundeak izan. Amaitzeko, herritar guztiak gonbidatu nahi zaituztegu bihar goizeko 9:00 herriko plaza honetan egingo dugu prentsaurrekora. Gure itxialdea amaituko dugu modu honetan.